Ikusi dugu euskara bakarrik erabiltzen dugula toki formaletan, adibidez eskolan, eta gaztelaniaz aldiz edozein tokitan erabiltzen dugu eskolan, kalian, kirolak itxen eta guztiak. Berak esan duten bezala, euskeraz ez dira eroso sentitzen, urduri ditu itxen dira zela euskeraz itoren behar dutenean, eta beste baten aurrean igual gehiago urdutuko dira euskeraz egiten baino. Uste dugu, beraiek euskeraz ikastea animatzeko kalian euskara gehien zutia animagu aldietela, eta horretarako proposatzen dugu ekintza gehiagitia ibarren euskeraz adibidez antzerkiak edo kontzertuak, eta zerbitzu publikoetako langileek euskara esaten dutzi eta beharrezkoa izatea zerbitzu publiko baten lan iteko euskaraz jakitzen. Interneta, sare sozialak eta abar euskaraz jartzea, elkarrizketak euskaraz hastea eta azkenik zuk baino euskara gehiago dakien pertsona batekin hitz egitea. Eta jaietan adibidez euskarazko ekintza gehiago. Kontzertuak euskaraz, ginkanak adibidez. Eta kontzertu ez gain, tabernetan bebain euskal musika eskatzea ipintzi. Gaur egungo gazteek bideojokoetara asko jolasten dute edo pelikula eta serien asko ikusten dute, izango zen bideojokoak ezean zatera. Eta gero txangoak egitea euskararen kultura ezagutzeko eta eskolarekin antolatzen. Batez behi ohituretan eta zelan gaztelera erabiltzen den azkenean taldean integratzeko, eta hor badoz gauza batzuk pixkat minurra ematen dutela, eta euskara bakarrik akademikoki lotzen duzuela, eta aisialdian falta dela. Udalentzako bere errekabo asko eman duzuen, batez behi kultura eskaintzan eta jaizetan euskara gehiago erabili behar da eta eskaini behar dela. Hiru proiektu zerrenda hartu da, eta kultura aldetikan oso argi gelditu zaigu asko dakago egiteko. Baina ere norbarak zer egin behar dugun ere kontuan izan behar dago. Pauso hori aurrera egin behar dugula. Autua da, euskaraz ez egitea autua da, norberak analizatu behar dugun noiz egiten duen autu hori eta ez.